liburuaren gibel solasean, badago jarri dut Walter Benjaminen haiku bat. Bueno, Walter Benjaminek denetan zikien, idatzi zuen baita ere itzultzailearen zereginaz, abat. Eta honela esan zuen alako batean. Jatorrizko lanak itzulpenetan eskuratzen du bere adierazbide postumorik zabalena, etenik gabe berritua. Hala ere, idazleari mintzak, jatorrizko hizkuntzan irauten duen bitartean, itzulpenik onena ere, bere hizkuntzaren garapenean disolbatzera eta bilakaera horren ondorioz hiltzera deitua dago. Itzulpenik onena ere, hiltzera deitua dago, ezta? Bere hizkuntzaren garapenean. Hain zuzen ere, hori gertatu da, gure kasuan, ez? Hizkuntza berez ez da garatu, baina aspaldiko aurreko itzulpena publikatu zela, hogeita sei urte pasatu dira, eta, bueno, gauza jakina da, alderdi soziolinguistikotik, ba, Euskal Txarindiak eta ba, Arau, Gomendio, ugari eman dituela, eta alde horretatik berritu beharra zegoen. Baina, hala ere hori alderdirik azaleeneko bada. Ez? Badira, bestelako arrazoi sakonago batzuk, esango nuke. Eta adibidez, egoera kulturala ere aldatu da. Azken hogeita hamar urteotan, laurogeiko hamarkadatik ona, izugarri aldatu da euskararen, euskal literaturaren, euskal kulturaren egoera. Gaur egun oso garbia da gure sistema literarioan dagoen estratifikazioa. Garai hartan berriz, bueno, denek egiten zuten denetik, eta gaur egun oso garbia da, batzuk, saiatzen direla kanonari begira idazten, kanonikoak izateko, kanonizatuak izateko, eta beste batzuk berriz, ba, beste batzuek aurkitu dute bere tokia periferian, batzuk idazten dute novela poliziakoa, beste batzuek idazten dute novela historikoa, beste batzuek haur literatura, maitasunezko literatura eta bat, ez? Periferian kokatzen dira. Itzulpen gintzare fenomeno periferikoa da, baina hala ere bere baitan itzulpen gintzak ere badu estratifikazioa. Badago itzulpen gintza mota bat kanonikotasunari begira egina, eta beste bat periferian kokatzen dena, baita ere. Orduan, esango genuke, itzulpen gintza kanonikoaren helburua eredu linguistiko eta literarioak ematea den bitartean, itzulpen gintza ez kanonikoaren helburu nagusia komunikatzea dela. Eta hor, kokatzen dugu, gaur, aurkezten ari garen alizia den itzulpena ere. Komunikazio dantz. Orduan esango genuke, oraingo honetan, saiatu naizela lehengoa, baino itzulpen komunikatiboago bat egiten. Lehengoa, baino komunikatiboagoa egiten saiatu naiz. Kasu honetan. Komunikatiboa bai, baina jatorrizko testuaren zailtasunak eta konplexutasunak saiestu gabe, horien aurrean amore eman gabe. Komunikazioa ez testua erraztuz, baizik eta baliabide leksiko, sintaktiko eta kultural komunikatiboago batzuk bilatuz. Eta horretan, une honetan, aitortu behar dut zuzentzaile lanetan izan dudan izen garrantzitsu bat,
Patxi Zubizarreta ditu da testua zuzentzen, eta komunikazio helburu hori lortzen.